Gipuzkoako herritarren partaidetzarako erakunde arteko espazioa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta toki entitateen arteko elkarlanerako gune, harremanetarako sare eta ezagutza partekatzeko espazioa da. Azken urteetako erakunde arteko espazioaren jardunak erakusten du hain aldakorra den gizarte testuinguruak, gisa honetako egituretan ere, prozesu ikuspegiarekin eta malgutasunez jardutea eskatzen duen. Beti ere, uneko errealitatearen behar eta aukerei erantzuteko modurik eraginkorrenak bilatuz, baina nola ez, lanerako oinarriak eta norabidea argi izan. Eta urtez urteko planifikazioari dagokion garrantzia eman da. Horixe baita gure bide hori. Hala ere, esan bezala, plangintzari malgutasunez begiratu diogu unean uneko kontestuaren baldintzei eta aukerei erreparatuz. Eta hasieran irudikatutakotik, hainbat moldaketa izan ditu urte hasieran onartutako aurreikuspenak. Goazen atalez atal, 2023-2027 legegintzaldirako zehaztutako marko estrategikoan zehaztutako lerroak kontutan hartu. Partaidetza egituratzen. Urte hasieran aurreikusita ez bazegoen ere, lidergo partekatuen gaiak zentralitatea hartu du aurten. Zehazki, herritarren partaidetzarako eta ekintza komunitariorako lidergo partekatuen inguruan gogo eta egiteko espazioak ireki ditu. Teknikari, politikari eta elkarteen begirada. Eta ondoren, gogo eta saio horietan jasotakoaren itzulera gisa eta gaian adituak direnen inspirazioarekin aberasturik jardunaldi bat antolatu du. Berrogeita lagunek parte hartu dute gogo eta saioetan eta jardunaldira 73 pertsona etorri dira. Partaidetzaren kalitatea. Teknikarien arteko sareak indartzeko eta elkarren arteko bide laguntzak sustatzeko lehenengo urrats gisa, ikusi genuen teknikari berriei harrera egiteko prozedura zehaztu behar. Alegia, bide horri bat finkatzen. Horretarako, teknikari berrienekin elkarrizketa fase batetik abiatuta, prozedura bat diseinatu da 2025 implementatzeko. Azken ukituak ematea besterik ez zaion falta. Herri txikien lantaldea berraktibatu da udazkenean, gai zehatz bat lotuta. Udalerrietako ekipamendu komunitarioa. Hori horrela, 2 saio egin ditugu urtea amaitu bitan. Kide berriak gehitu zaizkigu fase berri honetan. Oro har, 17 kidek hartu dute parte, 11 udalerri ordezkatu. Uztaileko bilgune teknikoan identifikatutako behar bati helduta, udaletako marko legalaren lanketari ere ekin diogu. Zehazki, udalerrietan partaidetza eta ekintza komunitarioko lanketak garatzerakoan, legeria aldetik bilatzen ditugun oztopoak identifikatu ditu. Eta hurrengo urratsa, horiek gainditzeko baliabideak eta praktika onak bilatzea izango da. Partaidetza komunitario. Aurten, bereziki, harrera ibilbide komunitarioaren ezaugarritzean jarri dugu fokua, eta horretarako ekimen desberdinak burutu ditu. Harrera ibilbide komunitarioen lantaldearen azken bilera egin genuen urte hasi, eta lanketa horretatik sortu ziren, harrera komunitarioetara hurbilketa, ibilbide integralak diseinatzeko gakoak, gida eta ikusentzunez. Ondoren, egindako lana aurkezteko jardunaldi bat antolatu genuen apirilean, harrera integral komunitarioak Gipuzkoan izenburupean. Bi lanketa horietan, elkarlanean jardun gara, giza eskubideetako eta kultura demokratikorako zuzendaritzak kudeatzen duen elkarbizi sarea, eta gobernu honeko eta berrikuntza politiko-sozialeko zuzendaritzak kudeatzen duen herritarren partaidetzarako erakunde arteko espazioa. Aniztasun eta migrazio teknikarien eta partaidetza teknikarien ikuspegiak uztartuz. Bestalde, lurraldeko ekintza komunitarioaren markoaren definizioaren hurrengo urrats gisa, ekintza komunitarioaren metodologian sakontzeko kontraste bilera bat egin da, Oskar Rebolloren gidaritzapean. Eta azkenik,
Elkarbizi sareak antolatutako intersekzionalitatea eta kulturartekotasunaren inguruko trebakuntzetan parte hartzeko aukera izan dugu. Trebakuntza. Gipuzkoako eskola irekia dagoeneko ari da bere ibilbidea egiten, eta hortxe kokatzen ditugu 2024an garatu ditugun ekimenak. Partaidetzaren kultura politikoa sustatzeko trebakuntzan sakontzen jarraitzea helburu. Batetik, bidelaguntza programaren baitan, urtearen lehenengo lauhilekoan, udalek partaidetza eta ekintza komunitarioan sakontzen jarraitzeko egin dituzten trebakuntza tailerrak dira aipagarri. Udal bakoitzera egokituta. Horrez gain, partaide guztiek egindako lana komunean jarri eta ikasketak eta hobetzekoak identifikatzeko, maiatzaren amaieran ere itzulera saioa egin genuen. Bestetik, trebakuntza pilula gisa, urtearen erdialdean, partaidetzazko aurrekontuen inguruan trebakuntza bat eskaini du. Aurrekontuen kalitatezko prozesu bat gauzatzeko gomendioetan oinarritu. Eta azkenik, uda ikastaroekin elkarlanean, aurten ere irailean 2 egunetako ikastaro antolatu dugu. Nola erraztu ekintza komunitarioa, herri hiri antolamendutik eta espazio eta ekipamentu publikoen diseinu. Komunikazioa. Gipuzkoako lurraldean zein Gipuzkoatik kanpo partaidetzaren inguruan sortzen diren albisteak jasotzen diren aldizkari elektronikoa da buletin. Eta gutxi gorabehera, 3 hilean behineko maiztasunarekin bidali dugu, 4 buletin urtean. Aurten, gainera, buletinaren formatua eta estiloa eguneratu ditugu. Hau guztia sustengatzeko, ditugun organo edo egiturak ere aurreikusitako moduan jardun ditu. Gobernu honeko eta berrikuntza politiko-sozialeko zuzendaritza osatzen duen lantalde guztiarekin, lantalde tekniko-politikoa, saio bat egin dugu urte hasieran. Legegintzaldeko estrategia finkatzerakoan lantaldearen begirada osoa eta integrala izatea beharrezkoa dela iritzi. Plenarioa. Erakunde arteko espazioa osatzen duten erakunde arteko eragile guztiak biltzen duten organoa da. Eta urteko planifikazioa onartu eta ontzat ematea da bere egiteko nagusia. Horrela egin dugu aurtengoan ere, martxoan egin genuen saioa. Alde eragilea, prozesuaren begirada integrala daukan taldea da. Prozesua egoki garatzen ari denaren ikuspegia bermatzen duena, eta proiektuaren etengabeko jarraipena egiten duena. 12 bilera egin ditugu 2024an. Bilgune teknikoak 2024ako aurreikusitako 3 bilerak egin ditu. Urte hasieran plangintza definitzeko, erdialdean tarteko jarraipena egiteko eta amaieran urtea baloratzeko. Bilgune teknikoa deliberazio teknikorako eta proposamenak egiteko egitura. Eztabaidarako, neurriak eratzeko eta proiektuak zein araudiak egiteko espazio. Parte hartze datuei dagokienez, udalerrietatik 59 pertsona desberdinak hartu dute parte erakunde arteko espazioaren ohiko dinamika. 35 emakume eta 24 gizonek. 15 alkatek, 19 zinegotzik, 20 partaidetza teknikari eta beste 6 udal teknikari. 35 udalerri desberdinetatik hartu dute parte. Herri handiak 11, herri erdinak 12 eta herri txikiak 12. Elkarteetatik ere 17 pertsona desberdinak hartu dute parte. 12 emakumek eta 5 gizon. Beraz, guztira 76 parte hartzaile izan dira. Pertsona hori ez gain, kontutan izan behar dira jardunaldian parte hartu duten gainerako 73 pertsona. 32 udalerri eta 10 elkarte ordezkatu. Eta nola ez, hainbat eta aipatu izan dugun bidelaguntza programaren tailer aparteko erantzuna ere aipagarria. 5 bloketan banatutako 21 tailer izan dira eta guztira 25 udalek hartu dute parte. Jauzi kualitatibo bat emanda erakunde arteko espazioaren jardunean azken urtean. Egituren araberako lanketak egitetik, lanketek eskatzen zutenaren araberako egitura edota formatuetarako bidea eginez.
eta inoiz baino gehiago, teoria eta praktika uztartuz lan egitea dira. Urtea amaitzear dagoela, orain, egindako ibilbidea eta emandako urratsak baloratu eta ikasketak ateratzea dago. Hurrengo urteetarako norabidea irudikatu eta bide eta erronka berriei begira jartzen. Nola ez, hau guztia posible egin duzuenoi eskerrak eman nahi dizkizuet. Zuek gabe, ez zen posible izan.